Euskal Herria Bilduren konferentzia politikoak honako ebazpena onartu du Kataluniak bizi duen prozesu independentistaren inguruan. Lehenik eta behin, EH Bilduk bat egiten du independentzia nazionala lortzeko Kataluniako herritarrek, eragileek eta instituzioek abiatutako prozesuarekin. Herri guztiak dira autodeterminazio eskubidearen subjektu. Katalunia ere bai. Geure elkartasuna erabatekoa da eta erabakitzeko eskubidea ukatzen digun marko politiko bera pairatzen dugun neurrian, Katalunian gure askatasuna eta etorkizuna ere jokoan daudela azpimarratzen dugu. Urriaren batean, herritarrek egindako autodeterminazio eskubidearen ariketa txalotzen dugu. Eredugarria izan da katalandarren portaera. Lortutako parte hartzea, zein independentziaren aldeko bozkako puruak independentzia aldarrikatzeko bidea zabal-zabal ikusten du. Elkartasunetik harago, ekimen politiko erresolutiborako garaia heldu da. Euskal Herria Bilduk gogotik arituko da Euskal Herritarron erabakitzeko eskubidean oinarritutako euskal prozesu soberanista sustatzen. Lehenik eta behin, gehiengo sozial eta politikoak aktibatzen, geure herriari askatasunaren ateak ireki alizateko. Sinetsita gaude, Euskal Herritarron beharrei hobekien erantzuten dion proposamena izateaz gain, hori dela, Kataluniari egindakiokeen elkartasun erakustaldirik indartsuena eta eraginkorrena. Gaur Katalunia, bihar Euskal Herria. Gasteizen 2017ko urriaren 7an.